Kopenhageren lehen atalean, Chill Mafia eta Kainakairen Twitterreko bifaz aritu ginen. Kainakai, puta jonki! Atal honetan berriz, Kiliki Fresko eta Kainakairen arteko antzekotasunak bilatu nahi izan ditugu. Gazteiz eta inoa du antzekotasun desente, eh? Ba, Euskal Estenaz. Berri txarrak, edo zetak adibidez, badu exitoa estatu mailan. Estetikaz. Egin dut, apostu tal artearen gatik. Euskal Periferiaz. Gipuzkoa herri txiki batean, egin daitekele euskara zera naturalean, guk egiten dugu autu bezala. Euskararekin duten harremanaz. Saiatzen ari gara, euskaraz egiten eta kritikatzen gaituzte euskaraz egiten saiatzagatik. Hori guztia eta gehiago, bigarren raundean. Bigarren raundean ez duen arteko antzekotasunak ere ikusiko ditugu, eta justu aurrekoarekin lotuta pixka bat estetikari ere begiratu behar diogu. Zezuek euskal harria aldatzera etorri zarete nolabait? Eta estetika aldetik ere, buelta bat eman diozue, bai zuk, iratxe eta baita zuek ere, Chill Mafia tarrak, ez? Bai. Ziritzi duzu honen inguruan. Bueno, ni bai zaindu dudala nahiko hori. Bla, bueno, beti esaten diate, daizela, como super txoni, super hortera, eta egia da. O sea, cuantos más complementos, mejor. Bai, barrokismo, ni erortan ere adoz. Bai. Gure Irene, gure abezinaria, tio, dago super aserre zurekin. Zergatik. Ez zailo batere gustatzen nola jantzen zaren. Benetan? Niri bai, ni es como, bueno, pues está guai, ¿sabes? Eta bera nola doa, berak. Bera oso guapa, tio, oso guapa. Eta zuk zein zuzu iratzen estetikari buruz. Estetikarekin esan duzu zindik arropa. Orokorrean. Te sobra berezka. Me sobra berzka. Bueno, eta buena. Eta buena. Eta guri gudako guzo beran el París 3 y 5 de los traperos de Maus, porque... Super txandaleroak sarete. Bai. Ni kolore gehiago sartuko nuke. Bai, sartu behar ditugu, nahiko basika gara hortan. Eta estetikan kontuan, sentitzen duzue berritzaileak zaretela, edo bueno, ya hori ya pasata dau. Ez da, berritzaile izan gaitezke si es euskal kontestuan, baina... Zergatik un txandal guapo eta zapatio guapa batzuk, hori ja gertatzen ari zen duela 10 urte Laias Berri. Sabes, diskoteketan edo La Chicharro. Orduan, nik uste zet. Eta bai uste duela, agian aurreko taldeek ez zutela... ez ziotela inolako atentzio hori jartzen haien estetikari. Garrantziari. Ja, hori izan daiteke bai. Osa, nik bai egin dudala, adibidez, bideoklipetan eta egin dut apostu total artearengatik, en plan, bai, ilea, bai, makillajea, bai, estetika, bai, guzti hori, uste duelako hori ezuk esaten duzuna. Normalean ez aiola garrantzirik ematen, eta uste dut supervisuala dela. Osea, horren apustu egin dugu, bai. No, eta ez que beste ram artistiko bat da. Bai, hori da. Bueno, guk gure dugu zuen antzekotasunak bilatu, ze guk topatu ditugu, Babitu zue de xente antzekotasun, baina gure dugu jakin zuek ia ikusten duzuen zuen arteko antzekotasunik. Ikusizu nuen Flaco Funky jarri zuen tuita? Euskararena, ez da. Bai. Bai. Muguzten diazu hori botatzen. Chill Mafiako beste kidea zer esan zuen, ba? Utziko diazu hori esaten, gretxe. Bai. No, hacen, el único que tenemos en común Kainakai y nosotros es que hablamos en euskera fatal. Bueno, a dos zaude? Egia da, bai. Apai. Bai. Osa, ni naiz Gasteizkoa, txikitatik nire inguru guztiarekin hitz egin dut gazteleraz, eta euskara ikasi dut eskolan, eta unibertsitatean, eta jazta. Orduan, ba, ikasten ari naiz, eta ez da hain fluidoa. Ez hain fluidoa. Euskara, agian gure artean nire dauden iso desente, ze Gasteiz eta Iruña bat duan zeko tozun desente. Bai. En plan, badago euskara, kaltzal errollito asko, baina ere es más facha que el copón, ¿sabes? Ya. Eta, badaude... Bai, izan daiteke hori baino gehiago. Agian ez zarete hain eremu euskaldunetakoak, edo euskaliztunak diren eremuetakoak, baina aldiz, biek egin duzu euskararen aldeko apostua. Hori, bai. Horrek ere batzen zaituzten, hola bait? Bai, hori da. Bai. We are the world, we are the children. Eta modu naturalean hartutako autua izan da? Bai, guretzat, bai. Bai, guztiak. Bai, ni aukera ikusi nuen. Osa, ikusita reggaetoia pillo bat gustatzen zaidala, eta ikusita ez zegoela askorik ba euskaraz eta, ba esan genuen ala, aurrera. Egin behar dugu, esparru hau, bete. Hori, bai, euskararen eremuan bai dagoela ezberdintasun txiki bat. A ber. Eta guk ez ditugu gure Instagrameko postak traduzitzen. Baina hori jende askok egiten dau, egia da, eta hor Instagramen kontuan euskaraz idatzita itzultzeko aukera ematen dutzu aplikazioa. Eta ondo doa? Bai, hor nik uste... Nik komentatzen ditu, gainera ez duzu publiko asko galduko gazteleraz ez baduzu jartzen nik uste. Zure publiko gehien emendik dago momentuz.
Ja, baina egiten dut, bueno, ez dakite izango dudan jarraitzailerik, igual ez duena entzuten, bai, bilatzeko, edo, edota, baina como ikuspuntu inklusibo hori mantentzeko, eta izateko, bai, irakurri, osea, irakurri alizateko, eta bai, euskaraz, bai, gaztelaniz, ezkera adibidez, nire ama, nire jarraitzailea da, eta euskaraz egiten badut, ba, ez du ezer ulertzen, orduan, ba, jartzen dut, ba, bai, ba, ulertzeko be, bai. Orduan, bueno, zure amarengatik baldin bada ongi dago. Bai, hori da, super garrantzitsua. Orduan esan zuen, hori duzuela amankomunean, ez da? Zuri esaten dizutela agian euskaraz ez dutzula ondo egiten, eta zuekin ere asko sartu dire euskainol horrekin, ez da? Zuen sorreratik. Bai, gozada bat da. Gozada bat da. Nola disfrutatzen dago hemen. Oi, guztia euskalduna defendatzen euskara garbia, como si fueran Sabino Arana en el siglo XVIII. Dale, dale, zuretzat osorik, nik ez dut nahi hori. Baina ezke gainera pena bat da, porque saiatzen ari gara euskaraz egiten eta kritikatzen gaituzte euskaraz egiten saiatzeagatik edo gaizkitz egiteagatik. Ez como, claro. Joe, lo estamos intentando. Eta ere kontua dela, agian Gipuzkoa herri txiki batean, egin daitekela euskaraz era naturalean. Guk egiten dugu autu bezala. Bai. Sabes, gurea ez da zerbait naturalena, gurea da autu bat, en plan, euskaraz egin diagu eta... Nik uste meritu askoz gehiago daukagoa. Eta alegina dela, osea... Bai, bai. Meritu handiagoa daukezu, ez? Azkenean, herri euskaldun batetik etorrita, edo ez horren euskalduna batetik etorrita, hombre, basaiagoa da. Eta autua interesgarriagoa, agian, ez? Bai, bai, osan, beste leku batzutan ez da autua. Gure kasuan bai, Gasteizen eta Iruñan bai. Bai. Begira, ni hasi nintzenean elkarrizketak eta gauza hauek egiten, nire beldur garrantzitsuena zen euskaraz hitz egitea. Eta zen komo jo iratxe, enketa has metido, osea... Guri ere eman zigun, baina ez que bai. Justo hautsi behar dugu horrekin, sabes? Konpresu claro. Hori de, ua, ezke egingo dut, no seke, ba... Claro, ¿sabes? Eta izan da, como lan prozesu bat, ba, onartzea, ba, igual ez dudala hain ondo hitz egiten euskaraz, baina, bueno, saiatzen naiz, eta, balante, osea... Ulertzen da, osea, komunikatzea da helburua, ez? Ba, komunikatzea lortzen dugu. Bai, eta ere, osea, hizkuntza sortzen dugu iztunek, sabes, kitxo. Ja. Ez du euskaltzen dia sortzen, ketu errespeta euskaltzen dia, baina, pues hori. Ba, bai. Buen artean euskaraz egiten duzu, bainat? Uretan, bai. Zuk lagunekin inguruan euskaraz egiten duzu, iratxe? Oso gutxi, oso gutxi. Euskaraldirako egin ziaten elkarrizketa bat, eta esan ziaten dira, kuadrillaten eta hitz egiten duzu euskaraz? Ba, ez, zergatik, txikitatik gaztelaniaz egin dugulako, eta arraroa dela komo txipori aldatzea eta... Arraroa da, baina esparru musikal honetan ezagutzen ari dudan ez jendea eta hasieratik euskaraz hitz egiten, ba badut aukera ja jende horrekin euskaraz hitz egiteko. Bai, claro, ja erlazio horiek claro, dituzu euskaraz. Hori da. Bai. Austura hori kentzea. Eske da, nikuzutela, baina hasieratik euskaraz hasten bazara. Hori da. En plan, zelan hasten zaren pertsona batekin hitz egiten. Eta zure lagun horiek, zure kuadrillako horiek euskaraz egiten ez dutena zurekin, nola ikusten dute kainak, ai? Sartu zaren. Bueno, saltxa, ba, apoiatzen haute, pilo bat, baina lan pilo daukadanean dira hater batzuk esaten diote, jo, ezke ez daitugu ikusten ia! Norbaitek esan dutzu, zergatik ez duzu gazteleraz kantatzen? Bai, pilo bat, jende pilo bat. Hani, jo, ba, autu hau egin dudalako, zaiatu nahi naiz, eta bai esan daini datela, jo, baina izten zara pilo bat, ez? Euskal Herrira bakarrik, jendeak ez dizu entzungo, kanpoan... Ez gainera hori ere gezurra da, osea, hori mito bat da. Ja. Gu ditugu entzule pila bat, Valentzian, Madrilen lotu dugu kontzertu bat. Osea, hori gezurra da guztiz, gainera, hori errandut mila aldiz, baina hartzen dugu berri txarrak, salbuespen bat bezala, baina berri txarrak edo zetak adibidez, badu exitoa estatu mailan, euskaraz egiten duelako. Bai. Sabes, taberaz naturala delako. Osea, hori da mitu bat dela, eta gainera ez dakitze romantizazioa daukaten espainiarrek euskararekin. Ez dut ulertzen, baina daukate superromantizau, zaten zaila pila bat. Ja. Gainera, osea, entzuten dugu musika frantzesa, ingeles, eta jendeak ez du ulertzen, osea... Claro, eta jendea ditzai importa. Da berdin, ez? Osea... Azkotan zaten musika universala dela, eh? Bai, bai, bai. Hau guztia bideoz eman dugu, baina hirugarren rauna... Audio formatuan bakarrik entzun ahal izango duzu. Beraien musikaz arituko gara, beraz, badakizu agur eta gero arte hirugarren rauna gure podcastetan. Gaztea.